Kaixo, ongi etorria Laplazen erregla errepasatuko dugu. Gogoratu, erregla hau aplikatzeko esperimentuak bi baldintza bete behar dituela. Lehenengoa izan behar du esperimentu erregularra. Eta bigarrena, ekiprobablea. Orduan, hori jakinik, esango nuke A gertatzeko probabilitatea zein da. Kontatzen ditugu kasu posible kopuru guztia. Kontatzen dugu A gertaeraren aldeko kasuen kopuruak eta zatiketa bat egiten dugu. Edo zatiki moduan uzten dugu. Adibide honekin hasiko ginake, pusikak ditugu. Pentsatu behar dugu, pusikadenak diala tamainu berdinakoak eta pisu berdinakoak, bestela ez ditzateke izango ekiprobablea. Demagun horietako bat ausaz hartzen dugula. Orduan, egin dezakegu behin eta berriro, ze ausaz ari hartzen. Kalkulatu, orduan, probabilitatea urdina izateko, txuria izateko eta gorria izateko. Orduan, zer jartzen dugu izendatzailean? Jarriko ditugu kasu posible guztiak. Zenbat ditugu? Baditugu, hemen 6, hemen 4 eta hemen 5. Guztira, 15. Orduan, denetan 15 jar dezakegu. Ezta? Beti da 15. Orduan, horren ikusiko ditugu, A, gertaeren aldeko kasuak. Hau da, zenbat dira urdinak? Orduan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Horra jarriko dut hemen, 6 15, txuriak eta gorriak 5 15. Argi dago, hemen probabilitate handiena urdinak duela, ezta? Hemen ikusten da 6, hemen 4 eta 5, hemen ere bai, ezta? Hemen, faltaztegu gauza bat egitea bukatzeko simplifikatu. Orduan, biak simplifikatu dutezke irukin. Gehatuko duke 2 5, hau ez da simplifikatu, eta hemen bat. Eta orduan, jarretuko genuke beste adibide batekin. Pentsa ezagun, 2 txanpon bota ditugula, ezta? Gorriak ateratzeko probabilitatea. Hori da, pilota jolasterakoan, badakezue, daudela txamponak alde batetik gorria eta besteak urdina. Zein da probabilitatea gorriak ateratzeko? Hau da, probabilitatea jarriko nuke horrela, 2 gorriak ateratzeko. Zein da? Orduan, ikusi behar dugu, zenbat kasu daude guztira. Pentsa dezakegu izan daitekela 2 urdin, 2 gorri, eta gorri bat, eta urdin bat, hau da, bilet ezberdinak. Orduan, guk hau pentsatzen badugu, esango nuke, 3 kaso daude, 1, 2, 3, orduan, 3 kasotik gorria bat da. Ezta? Eta hori egiten badugu, gaizki esango genuke. Zergatik, kaso bat falta da, izan daiteke lehenengo urdina eta bigarrena gorria. Hau da, laugarrena. Orduan, biak gorriak izateko probabilitatea ez da eren bat. Zein da? Jarriko nukoi, laurden bat, lautik bat bakarra da alako biak gorria izatekoa. Problemak honela dio. Ortuedro formako dado bat jaurtitzean, kalkulatu gertaera bakoitzaren probabilitatea. Aurpegiak batetik 8 zenbatuak ditu. Lehenengo gauza, ekiprobablea da. Ortoedroa, hemen jartzen du dela, ortoedroak zer ditu? Aurpegi denak berdinak, orduan, baira ekiprobablea. Eta bota egiten dugu, hausaz egiten dugu, orduan, erabilizakegu Laplazen erregla. Lehenengoa, probabilitatea. A gertatzekoa. Lehena ateratzea, orduan, da, batetik 8. Orduan, lehena ateratzea, hemen jartzen du, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Zein hemen lehena, bat ez da lehena, 2 bai, 3 ere bai, 4 ez, 5 ere bai, 6 ez, 7. 4 daude, 2, 3, 5, 7. Orduan izango genuke, 4 daude lehenak eta guztira 8. Jarrezakegu, simplifikatuta erdi bat, edo 0,5. Hori izan bazateke, probabilitatea A gertatzeko. Eta probabilitatea B gertatzeko, zein da? Argi dago, guztira 8 direla, ezta? 3-ren multiploa izatekoa. Pentsa dut hau, eta 3-ren multiploa zeitzu di hemen. 3 eta 6. Multiploak ateratzea, 2 bakarrik daude. Horrak, jarriko dugu horrela, laurden bat, 0,25.
Probabilitatea handiagoa izango zateke A, B baino.